Ahaztu zaigula dano, xalala. Riki, riki. Xalala. Riki, riki. Beno artistak, lehenengo pausua orduan zein izango da? Bale, aurrera. Poliki, poliki. Belar txarrak kenduko ditugu. Zer esan nahi didazue? Sustraiak. Sustraiak dituztela erakutsi? Bai, txaron erakutsi? Sustraiak bai, hori belar txarra hauek kendu beharko ditugu, ezta? Bestela ezin dugu landatu. Belar txarrak botatzen ari gara. Bai, bota belar txarrak, bota. Oso ondo. Oso ondo. Beno artistak, iaia belartzar guztiak kendu ditugu, baina orain matematika egin behar ditugu. Gutxi gora bera, jarri beharko ditugu 30 eta 30. Orduan, kalkulatu behar ditugu 30 eta 30 60 baldin badira, zenbat hilara jarriko ditugu? 60 badira. Joan artistak, ur pizka bat bota dugu hainbeste hautsa ez botatzeko, baina 60 badira, ze uste duzue? Nola jarri beharko dugu? Hilaraka? Hilara bakoitzean zenbat jarriko ditugu? Bale, venga, frogatuko dugu. Beno, orduan ikusten da gutxi gora bera, prest dagoela, ezta? Hilarak eta hilara jartzeko bakoitzean frogatuko dugu. Ematen ari natzaizue, eta poliki landatuko ditugu, ezta? Sartuko dugu, eta zulotxo bat egin, eta sartu, gogoratu, hilara bakoitzean 5 edo 6 bakarri, bai? 5 edo 6. Venga, artistak, ea nola egiten duzu? Hemen arazo bat dago. Zuek uste duzue letxugak uraza hauek haundiak egitean lekua izango dutela? Beraz, erronka bat daukazue. Hortik, onaino, nola egingo dugu haiek haien artean leku izateko? Frogatuko dut. Ea, frogatu, ber. Eta orain kipulak hartzen ari gara, eta baten bat soberan badago utzi bere lekuan. Bai, zer gertatuko da kipulekin orain? Beno, gutxi gora bera, kipulak ere jarrita daude, ezta? Oso ondo. Eta bukatzeko matematikak. Zenbat letxuga eta zenbat kipula jarri ditugu hilaratan? Erakutsi. Ze bukatzeko ureztatuko dugu, ezta? Beraz, hori da, elkartzen ari zarete, ezta? Oso ondo. Edo elkartzen edo separatzen pizka bat banatzen, ezta? Oso ondo. Bueno, artistak, gaur, martxoaren 15ean egonda, begiratu nola dagoen gure hortua. Egin lekua, mesedez, joan pizka bat atzera. Horrela, jendeak ikusiko duelako, oso ondo, kipulakor. Eta letxugak hemen, baina esan mesedez, zenbat letxuga eta zenbat kipula daude? 30 letxuga eta zenbat kipula? 22, zoragarri orduan, ezta? Kendu momentu batean, kendu momentu batean, oso ondo. Beno, ea aste bete barru zer gertatuko den? Beno, espero dut zuoi gustatu izan, abeitu. Hau ze izan da landatutakoa, eta hemen gure negutegia. Zelan ikusten duzue? Bai, ezta? Ai ama, zelako bero, egun batzu pasata, jarri behar dugu, ezta? Beraz, ureztatuko dugu. Euria egin du gure negutegian, eskerrak bestela. Beno, artistak, egun batzuk pasatu dira, eta zeo zer gertatu da, ezta? Aldaketa batzuk ikusten dituzue hor? Batzuk lehortu direlako, ezta? Bai ala ez, baina ikusten duzuenez hor oraindik batzuk utzi ditugu. Zer gertatu zaie, ikusten dituzue bi horiek? Bi horiek? Zer gertatu da? Agian... eta hor ere bai, ezta? Orain, gure asmoa izango da hor dauden lau eta beste lau jartzea, beste lau hilara. Eta beste gauza bat, txarto, nik gauza bat txarto egin nuen, hemen menditxoak jartzearena, etzen oso ideia ona. Bestela, ez delako ura botatzen, ondo, ura homogeneo, leku guztietan. Orduan orain zer egingo dugu? Belar txarrak baldin badaude kenduko ditugu,
Eta hortxe, beste bi lerro egingo ditugu letxuga hauekin. Ados? Venga, bagoaz eta... Beno, belartzarrak kentzen ditugun bitartean esandakoa. Adibidez, hau, zer gertatu zaio, bai, letxuga honi nola dago? Hau ja ez du balio, ezta? Bizitza zikloa. Hasia naiz. Bai? Eta zein gehiago? Hau ere bai, ezta? Hau ere bai. Kendu behar dugu. Eta hau ere bai. Kenduko ditugu, begiratu, erakutsiko dizue. Eta hemen, beste lerro bat egingo dugu. Beste lerro bat. Beste zulo bat. Beste zulo bat. Beste zulo bat. Eta agian hemen ere, beste bat egingo dugu. Bai? Hemen ere bai. Poliki poliki. Beno artistak ikusten duzuenez hemen bat, bi, hiru, lau, bost, sei, eta sei edo zazpi edo zortzi tarte daude, beraz. Hauek hartuko ditugu eta landatuko ditugu. Ados? Aurrera. Bale, hor bat jarri duzu, hor beste bat orduan. Sartu, eta joan lurra horrela sartzen, bai. Sartu ondo. Oso ondo, hemen ere egin duzu, oso ondo. Eta hori, kontuz, Hemen tarte bat da, gutxi mesedez. Hemen jarriko duzu. Aurrera, sartu ondo. Oso ondo, eta agian hau, ez dakit oso ondo dagoen, agian kendu aldugu eta soberan dagoena jarriko dugu, ezta? Bai, venga, zu, berak egingo du, bai. Ez, baina bera, ak egingo du. Ak egingo du, egin, hor sartu, ezta? Eta hori zure eskuekin, bai, sartu eskuak. Oso ondo, bai. Horrela. Ondo sartuta eta saiatuko gara dana lau jartzen. A ber, zelan daude orain? Txalo bero bat guretzako? Ondo atena dina? Oso ondo. Bueno, aste bete barru pasatuko naiz eta ea nola dauden. Beno, urrengora arte. Martxoak 26 da, por cierto. Ahaztu zaigula dano, xalala. Riki, xalala. Riki.